Imagawa Yoshimoto Nobunaga baino soldadu gehiagorekin heldu zen Okehazamara. Hainbat tropa zituen Nobunagaren aholkulari batzuk errenditzea gomendatu zioten. Aukera hau ez zitzaion ez da burutik pasa. Yoshimoto hain ziur zegoen irabazteaz, nun bere soldaduei irabazi baino lehen ospatzea utzi zien. Nobunaga Imagawaren tropa zeuden azpitartera eraman zituen bere soldaduak, baina atzean soldadu talde bat utzi zituen ahalik eta estandartegien altxatzeko eskatuz, Yoshimoto engainatzeko. Nobunaga Imagawei bigilatzen zituen bitartean sorta bere alde jarri zen, eta euria egiten hasi zen. Euria eta Imagawen jaiak egoera ezin hobea eman zuten historiara pasatu zen bateia batentzat. Y para lagunok venga de vuelta Shogun bian beste bateia historiko batekin, eta horrengokoan Okazumiko bataia ekarriko dizuet. Eta ikusten duzuen ezazteko, zaldiekin hasten gara bakarrik basoan zehar, eta basoan zehar Imagawek daukaten guardiak kendu behar ditu ordetik. Beraz, egingo duguna da zaldiak gezi puntan eraman eta basotik aurrera joan. Gure lehenengo etxaia, katana samurai batzuk izango dira, nun kargen bidez edo karga potente baten bidez haien kontra egingo dugu. Hor ikusten zunez, gure lehenengo etxaian kontra joango gara, gure zaldi batzuk bota ditugu zuzenean, eta gure izango da, basiko bere formazioa apurtu hor gezi punta horrekin, pumba! Eraso zuzena, formazioa apurtuta, sorpresen harrapatu ditugu eta atzetik, beraz ez dikote izango aukera askorik gure zaldiak aurre egiteko. Horrengokoak gure etxaiak jarri batzuk izango dira, kontu handi zilik beharko gara, guztiok dakigu, jarriak zaldien kontra bantei itxela dekote, pick-up beti izan dituzte banteiak zaldien kontra, baina saiatuko garena da izango da alde batetik atzetik eraso bat egin, orduan, izango da eraso, atzera, edo eraso beste flanko batetik eraso, topak atzera, berriz erasotu, beste flanko batetik erasotu, topak atzera, eta horan haien morara eta kargen bidez morara eta indarra bertan bera egitea. Gure hurrengo kotxaiak, katanadun samuraiak izango dira berriz ere, hasieran bezala, beraz, karga potente bat egin ikusten zuen ez ezego azken ezego goza oso maravilloso bat gertatu, baina, hasieran bezala karga potente bat egiten badizu eta pixkat flanko pade bat eta paltzetatik eraso egiten badizu, azkenean guk abantaia dugu zaldeekin karga horiek formazioak gezi punta horretan formazioak aputu ahal dituzte eta. Gure hurrengo etxaiak katanadun zaldiak izango dira. Hemen, kaso honetan pizkat berdintuta gaude, baina no. Saiatuko gara pizkat gezi puntekin eta flankeatuz
saiatuko gara pizkat abantai berdintasunen pizkat apurtzea, eta zenbakia pizkat gure alde jarriz, saiatuko gara pizkat tortilla baneri buelta emotea. Eta azkenik, azkeneko txaiak, jarriekin dauden zaldiak, pikekin dauden zaldiak, nun pizkat sorpresan saiatuko gara erasotzen, eta bi flankoetatik, bale? Zaldiak dekoten jarrien kontra desmentean gaude, beraz, pizkat jarrien kontra bezala erasotu atzera saiatuko gara. Eta aldi berean, kasu honetan flankeo eta sorpresa eraso batekin saiatuko gara, nun zenbakiak gure generalde jarriko ditu eta haien morala pizkat bera bidaliz, eraso sorpresa horiei esker. Eta orain, misionen bigarren parteratzen gara, nun Yoshimotoren dendatxora edo heldu behar gara. Eta horretarako lehenik eta behin zaldiek botako ditugu pizkat erasoan. Arkeru batzuk, beste aurre batzuk erditik kenduz, eta gure armada guztiak botako ditugu horrela. Saiatuko garen izango da gure armada hiru zatitan edo banatza, bale? Alde batetik eskumara joango dira, beste aldetik erditik eta beste alde batetik eskerretara, bale? Orduan, helburua izango da pizkat hiru puntuetatik aurrera joatea, vale? Eta saiatzea hiru puntuak aurrera ematen. Vale? Azkenik ikusiko duzuenez, ez dugu hori ez ondo lortuko duguna izango da hiru puntu horietatik eskerrekoa, eskumakoa lortuko duela abantaila, vale? Zaila baita ere botatzen ditugu hasieran gure tropei pizkat denbora emateko aurreratzea, vale? Besteak beste. Orduan, mantentzen ari diren bitartean gure tropak, pum, heldu egiten dira eta erasora egiten dira. Orduan, ikusten duzuenez, nabil eskerretik eta erditik eta eskumatik banatzen tropa guztiak eta arkeruak apoian. Orduan, azkenak gertatu ikusteko duzuenez, gertatu izango da, eskerreko flankoa erazten joango da, erdikoa laguntuko dio eta azkenean eskumakoa bertan bera egingo du, bale? Bueno, eskerreko eta erdiko flankoa bainira bazita eta eskuma pizkaria hausiz, gure helburua dendara den eltza denez, geratzen eskun zaldiak apurtu ditugun, generalenak izango dira, erditik eta eskumako flanko den tartetik kolatu egingo ditugu, eta aldi berean gure eskerreko eta erdiko flankoak horrela emango ditugu posizio horrelatu batzuk hartuz, bale? Era berean eskumako erdiko flankoa hobeto esan da, eskumakora lagunduko dio, eta gure generala etxaiaren denda erosiko du, errapatuko du, bale? Estandarte horren toki hori berenatuko du. Eta aldi berean rarekin pare bat topak joango dira gure generala Nobunaga jauna defendatzeko. Orduan hori ikusten duzuen nola, eskumako flankoa josten dabil, gure arkeroa jota fuego daude, eta erditik eskumara laguntza begiratzen dugu, eta erditik. Dendara, gure generala babesteko, baita ere tropak bilatzen dugu, bi unitate. Eta beste guztiak, pum, eskumako flanko horretara bota egiten dugu kontrol hori ez gararazteko, hor apilatutak edo baldituko. Eta horrekin, minutu bat pasa ostean, gure etxako izango da partida irabazte honen. Hau. Beraz, besteria bezpedu zuen guztuk izan duzuela, espero duzuen, eta horregalatela honor, agur.